Euskal Herria Bilduko lege biltzarkidea eta bosero Alea, maialen hiri arte, egun zer zagoz? bai, abotz altzauta egun ondotorri. ondo e, asko, egunon, hon, esker. Inigur atzo esandakoaren inguruan, galdetu nahiko neuskizu izan beha atzo, lehendakariak zer irratikatean, iluntzean, esaten eban, e, berakametik aurrera, iluntzeko edo arratzaleko sortziretara aurreratuko leukela etxeratzeko agindua eta gehienez lau pertsona alkartzeko neurri hori antza bihar Eusko Jaurlaritzak autonomia erkidegoen arteko lurralde batzordera eroango leuke. proposamen edo neurri horren inguruan seretsi dekozu? Begira, ezaila egiten zait proposamene da neurri horren inguruan iritzi bat ematea. Eta esango dizut zerkatik e, guk jaurlaritzari behin eta berriro errepikatzen diogu informazio gardena eman beharko lukeen da. Bai herritar guztiei eta baita e, legebiltzarrean gauden alderdi politikoi ere hain zuzen ere hartzen dituen erabakien inguruan irizpide argi bat edukien esan, Eta gainera arrazoituta eman ezkero hartzen diren neurri horiek guk ere bat egin ahal izateko edo ez bat egin ahal izateko, baina e, behin eta berriro jaurlaritzari esan dioguna ez egoera batean gaude pandemia baten e, egoera oso larri batean gaudela esango nokenik eta uste dut elkarlan asustatu beharko lukela lehendakariak eta lehendakariak hartzen dituen neurri egokiak dira edo ez esateko neri informazioa falta zait iruditzen zait, e, beste behin ere, beste behin ere, e, birusa karrapatu gaituela eta oso oso zifra e, arriskutsuetan gaudela. E, ez garela gai izan momentu bakar batean ere birusari aurrea hartzeko eta seguru aski ba, e, denborak aurreratzeak eta eta jendea etxeratzeak lagundu al izango duela, ezta? Baina begira ni gaur onuntzan etorrela autopistako kotxez gainezka zegoen jendea lanea joan eta gauza batzu den ez da inolako aldaketarik eman eta neri koste egiten zait sinisteak kutsaketak taberna barrutan bakarrik ematen direnik edo terrazatan ematen direnik e, hori horrela danik ez detukatuko etxe barrutan ematen da nik ere ez detukatuko baina estadistikoki ez da E, probablea, ez da, lantokietan ez gertatzea, edo garraio bideetan ez gertatzea, eta beraz, batetik informazioa falta zait, esateko, e, neurri hori eraginkorra izango da, edo ez, eta bestalde batetik beste gauza batzuk ikusten ditut, e, ez datozenak bat, bueno, bizi dugu negoerarekin, nik zentzunetan beti esaten dut, bueno, komunitate zientifikoari ertsik ikaso egin beharko geniokeela, eta arek zer esaten duen, e, ongi entzun eta arek esaten duenaren ildotik eta bidetik aritu beharko gendukela egoera bene-benetan oso larria delako. Euskal Autonomia Erkidegoan, dagoeneko hogeta amabi udalerri, sonalde gorrira sartu dira, eremu gorri horretara batu dira, beste, beste atzo bertan ezagutzen gendun, ba, bastida, e, jurreta eta beste durango, asko, durango bera, e, eta asko eta asko dago sortxe. E, udalerrietatik sartun urtenak egiteko ordu horretan dagozan mugak, Zeo zertan alatuko zeunkez? Ba beira, e, ez dakit e, orain, ikusit, orain arte ikusten den da mugarik ez dagoela eta jendea ba bere lanera esan zaion horretara. Eske bide batez esan behar da esan zaion horretara. Lanera joan zaitezke, ontara joan zaitezke, beste ia gauza guztietara joan zaitezke, baina gero ia zure eguneroko amaitzen danean ez zaite etxetik mugitu. Ez da? eta lehen esan dizu dana, aski horrek ere ba, lagunduko du egin batean bera ekartzen momentu honetan daukagun kutsatzen maila, baina iruditzen zait, bueno, neurriak osoagoa izan beharko lukeela, ezta? Eta eta zein da neurria? Ba, bueno, ba, begira, e, Euskal Herria bildutik behin eta berriro, behin eta berriro eta esa, era oso argian esan izan diegu herritarrei eta errepikatu egingo dut badakit errepikakorra dela esango dudan hau, baina errepikatu egingo dut. Ardura individuala, ardura kolektiboa, ardura komunitarioa, tanik sarri-sarri izan izan dudan beste kontu bat, etika nazionala eskatu izan diegu herritarri ez da? Baina eraberean, agintariei eskatzen diegu, neurri argiak, gardenki, azalduak, oso era e, ulergarrian esandakoak leku mundu guztia heltzen den lekuetatik esandakoak ez du balio Facebooken jartzea edo Twitterren jartzea, hain zuzen ere, bueno, batzuk uste dezakegulako mundu guztia dabilela hor gueltaka, baina ez da horrela. Eta era oso gardenean esan da hartu beharko lituzketela erabaki hoiek e, eraginkorragoak izan daitezen. Badakigu egoera zaila dela, badakigu virusak gainera aldaera ezberdinak dituela, orain Britania haundiko e, aldaera zitze egiten ari gara, Brasileko aldaera zitze egiten ari gara, ez da egoera bat ere E, simplea oso egoera komplexua dau, baina nik uste dut kompartituta zer daukagun eskuartean erabakiak hartzeko garaien ere, ere erabaki eraginkorragoak hartuko genituzkela talen esan dizudan bezala urte dut oso beharko zunbearko genukela zientzialariek zer esaten diguten. Azte honetan indarrean dagozan arauak esbetetzea gaitik atxiloketak egon dira, mm -hmm. getxon, mungian, bilbon edota e, donostian. E, lendakariak atzoa ratzales, zuk goizean esandakoari dakoari erantzunaz, esaten eban, ertzaintzak neurriz jokatu dauela azte honetan, eta ertzainek ez da bela jarrera holdarko rikeuki. Ba begira, e, nari gustatuko litzai dake nik gai hon hauei buruz hitz egiten dudanean, nik esaten dudan guztia islatzea e, ondoren komunikabideetan eta komunikabide batzuk, e, bueno, atzo bertan horrela entzuna al izan nuelako e, zatitu egin zuten nik esandakoa, ezta? Eta uste dut garrantzitsua dela esandako guztia bere kontestuan entzutea. Nik atzo esan nuen lehenik eta behin E, era honetako gertakariak izandako herrietan informazio zehatza eskatu dugula guk ikusi ahal izan ditugun bideoez arago. Bideoetan gauza batzuk ikusten dira, baina guk informazio zehatza eskatu dugula gertakarien inguruan. Hortik aurrera, e, esan nuen lehen esan ditu dena. Gu oso argiak izan garela herritarrei ardura eskatzerakoan eta agintari ardura eskatzerakoan ere. Eta hortik aurrera esan nuena izan zen, edo zein kasutan e, ertzaintzak izan behar duela gertuko polizia bat. Eta nik irudi hietan ikusi dudana, eta mm, galdera egin dudana gauzak nola gertatu diren jakiteko beraz, galdera eta informazio horren zain nago, da, bueno, ba, ertzaina furgoneta batzuk arrapala batean sartzen direla donostiako lezarrean adibidez, eta iruditzen zait, e, ertzainak erakunetako egoera berezi batean, E, beti, eh? baina olako egoera berezi batean, aritu behar duela horeka, aritu behar duela proportzen eta gero, aritu behar duela gainera, era berdin batean, ezta, Ze, bueno, ba, e, konfinamen, ez konfinamentua ez, baina, bueno, arauak hautsi izan dira beste herri batzuetan ere, eta ez duela horrela jokatu. Eta hor berdintasun hori eskatzen diot, eta pedagogia, beti pedagogia, iruditzen zei polizia batek, eta ertzaintza honek ere babauzkala bideak, e, jendea, naiz eta gauza batzuk gegeizki egiten ari baldin eta gaizki egiten ari baldin baziren, zekero sare sozialetan eta beste gauza batzuk ere entzun ditut, baina bueno, baldin eta gauza gaizki egiten ari baziren, badauzkala bideak e, beste nolabait konpontzeko. Hori esan esan nuen guztia eta ustedet esan nuen guztia entzun ezkero, e, hobeto ulertzen dela zer esan nuen. Azo, Euskal Autonomia erkidegora eldu behar ziren txertoen euneko berrogeta mazei elduzan dosiak kalkulauta eta ikamika izan da, gazteizko eta Madrilgo gobernuaren artean gai horretan txertoak dagosanean emon emon behar dira ala txertuak badaspada gordetzea komeni da? Begira, hor kriterio ezberdinak daude, kriterio ezberdinak daude, eta ni ez naiz zaditua gai honetan, eta batzuk diote obedala txertoa aldik eta jende gehienen ari ematea, naiz eta dosi bakarrarekin immunidadea eguneko lauro gita pikokoa den, ez dakit orain e, zifra zehatza zein den, edo obedala gordetzea, eta bueno, ba, bat, txertatzen dezun jendeko puru hori erabat txertatu edukitzea. E, kriterio bat zein beste baloratzeko nik egia esan ez daukat jakituria nahikorik. Bai gustetutako litza da Jaurlaritzak erabaki bat hartzen duenean argiki esatea zein da erabakia eta zergatik hartu duen erabaki hori eta osasun sailari ere egozten diot orogar gobernuari egozten dio dana ez dituela gauzak argi esaten gauzak garbi esango balitu eh, jendarteak ere garbi jasoko lituzke eta elitateke sortuko ba bueno batzuen artean sortzen ari direna sarreak eta orduan guri noiz iritsiko zego te noiz eitzailgu iritsiko eta bar. hori alde batetik E, e, jaurlaritzak e, e, txertaketaren inguruan egin duen e, estrategiaren inguruan esango nizuke beste zer baino gehiago ez dala estrategia eta egun batetik bestera aldatu dituela bai protokoloak, bai txertaketan arituko zirean e, em, pertsonako purua eta bat eta niri zentzu horretan iruditzen zait, edo estrategia kontatzen digu argi, edo estrategia horretan nik ikusten ditut, akatsak eta udela, eta, eta estrategia falta bat badagoela, jakinik gainera genekien bezala, txartuak iritsiko zirela urtea maierarako eta urtea zerarako. Eta gero, bueno, ba, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernuaren artean, izan duten e, rifi, rafe edo ikamika publiko horren inguruan, esango nizuke begira, momentu honetan, herritarrek behar dutena da argitasuna behar dute gardentasuna behar dituzte mezu oso argiak politika oso argiak izan ere iruditzen baitzait herritarrei mezu argiak politika argiak eta neurri argiak e, igortzen zaizkienean eta eskatzen zaizkienean oro har jendarte honek erakutsi duela beti bete egiten dituela Eusko Jaurlaritzak osoatzen dauen gobernu taldeak ez dau akordurik lortu, oposizioa gaz aurrekontuak diseinatzerako orduan. E, desakordu horren arira berbaseuk igendu natzo Leizuri Arrizabalaga Eusko Alderri legebiltzarkidea estudio honetan, berak esan dakoa entzungo dugu. Nik uste dut bintzat Euskal Herria bildu bat estrategia baten barruan dauela. E, legebiltzarrean akordio akartzen doguz egunero. Bai Euskal Herria Bildurekin, bai Elkarrekin, Podemosekin, eta baita ere e, PP Ciudadanosekin. Euskal Herria Bildu kesteko inolako problemarik Espainiako gobernuan e, akordioak e, lortzeko. Ez da ere, Nafarroan, segertatu deniako e, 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 eusko lege biltzarrean edo eusko jorari txarekin euskaldirri geltzaleak gobernatzen dauela. Eta barriro dober, Euskal Herria Bildu estrategia baten ben Eta estrategia hori zein da, ba bere txaila, bere arerioa Euska, e, euskaldirri geltzalea dela onnen inguruan sart daukazu esateko? Bueno, e, Arrizabalaga Andreak eh agotza jarri diola azken aste eta esango nuke hilabetetan Euskal Alderdi esaten ari den ari ezta behin eta berriro begira. E, jaurlaritzak ez dio bide eman ere gure proposamena eztabaidatzeari, gure proposamenari buruz hitz egiteari ere, esan du amaituta dagoela elkarrizketa. Beraz nik esango nuke zinikoa dela. Auzola hitzetik hortzera, elkarlana nahi zetik hortzera gobernu baten aldetik, proposamen batekin, eta ez e, abagunerik ematera, gai, horri, gai orri buruz, eta egindako proposamenaren inguruan, hitz egiteko. Eta honetan, ba, nik argi ikusten dudana da, jaurlaritzak ezetz, esaten diola, E, ba, momentu honetan osasun arloan ditugun gabeziak ikusita eta dagun zailtasunak ikusita hor, Covid kreditoan jasota dauzkan eunda berrogei milioi erabiltzeari, eta hori ez du inorkulertzen, jaurlaritzak momentu honetan beste momentu batzutan ez bezala huko egiten diola, enpresa txiki hartain, autonomo, ostalari eta abarrei erantzuteari e, soberakinetik beretatutako berreun milioi erabiliz Euskal Herria Bilduk proposatzen dion bezala, noiz eta gainera inoiz ez bezala zordundu daitekeen garaionetan, Euskal Herria bilduk egindako proposamen e, e zero balio dutenei e, uko egin dietela, adibidez, etxe bizitzak alokatzeko e, muga jartzeari ez da, Espainiako Kongresuan aurrera doa kontu hori, eta guk ere lege proposamena aurkeztu egin duen lege eta guk ere proposamenean eskatzen genion gobernuari, etzezala oztopatu hori. Ezan ere begira, nik uste dut, e, ez diogula bakarrik begiratu behar aurrekontu honek eragingo dien datozen amarri betei amarri izango direlako, le, le, jaurlaritza honek lanak berandu egin dituelako eta otxailan aprobatuko direlako aurrekontu horiek. Uste dut, epe luzera ere begiratu behar dugula. Momentu honetan, gazteen artean langabezia uneko berrogei bikoa da araba bizkaia eta gipuzkoan. Uste dut, datu izugarria dela eta datu oso esanguratsua dela. Beraz, horlaritza honek, ez ez esaten dio, guk gure proposamenean, e, gazte enplegua sustatzeko eta bultzatzeko eta kalitatezko enplegua bultzatzeko jarritako hogei milioioiei. Esaten die ez, ez oso gauza e, simplei, e hau da, adibidez zaharren egoitzetan, adinekoen egoitzetan, gipuzkoako eredua erabiltzeari bizkaia eta araban eta era horretara bertan dauden pertsonen eta bertan lan egiten duten pertsonen bizia hobetzeari. Jaurlaritzak erantzun beharko du zergatik esaten dion ezetz horri guztiari. Eta gure proposamenak batzen du beste kontu bat nere ustez garrantzitsua dena beste bi, baina beste bat e, azpimarratu nahiko barratu nahi konukena, Europako funtsak, Europako funtsak oso garrantzitsuak izango dira datozen urteetan e, erri honek eman ditzaken urratzen e, ba, nola baiteko marrazketarako, ez da? Eta nik uste dut erri bezala e, jakitea estrategikoki zer beharko dugun datozen urteetan aurrekontu honetatik arago eta zein itzuk izan behar duten gure lehentasunak eta lehentasun hoien arabera erabakitzea zeintzuk izango diren Europako funtsa jasoko dituzten programa horiek herri bat dela eta herri horrek batetik erakutsiko ligukela bueno ze erronka dauzkagun datozen 10 20 urtetan ze erronka haundi dauzkan herri honek datozen 10 20 urtetan Eta, bueno, pentsatzen dut gainera, koinzidenteak izan gaitezkela, gai batzuretan, bueno, balentasuna lehentasuna gai batzuri edo besteri emateko. Horri ere ez ez, eman dio, E, jaurlaritza honek. Eta gero, bueno, babada kontu bat, batzutan baietzen baten diona eta beste batzutan ez ez, ez baten diona. Ez da, e, dudarik ez dela, ezoiko egoera honetan eta eta daukagun egoera honetan, bueno, gastua hasi egingo da eta gastuak hazi egin beharko du, erantzuna eman nahi balin badiegu dauzkagun arrazo hauei guztiei. Eta guk eskatzen genuna da, fiskalidadearen inguruan ausnarketa bat zabaltzea. Hausnarketa bat zabaltzea, alderte politikoekin eta fiskalidadearen inguruan zer esan adaukaten sindikatu eta agente ekonomiko guztiekin. Izan ere, bueno, 2008an Partido Populararekin onartu zuen aldaketa bat, baina beti ere mesede egiten ziena gehiago zutenei. egin. uste Guste dut oso argi euki behar dugula, e, e, egiten dengun gastu honen faktura nor kordainuko duen, eta 2008ko krisitik zerbait ikasi balin badugu izan da, ez da da posible betikoek, zaurgarrienek, gutxien dutenek ordaintzea krisiaren faktura hau. Eta zentzu horretan, hausnapeta bat egin beharko gendukela, fiskalidadea aldatzea aldera. Ez da inoiz momentu ona hori egiteko, baina hause da guk eskatzen genuena. Uste dut oso egingarria, oso betegarria, eta bazeudela zeudela kompromiso batzuk oso errez hartzeko modukoak besteak beste, datozen amarrila beteetarako aurre kontoni eragin zuzenik egiten ez diotelako. Baina aukerarik ere ez dugu izan, aukera bakar bat ere ez dugu izan, e, ez da bai da hori egiteko, edo elkarrizketa hori egiteko. Nik uste de gobernuak e, e, nahastu egin dula prozedura guztia, ezta? Eta Ez duela ulertu, e, ez da daukaguna aurrekontu bat dela. Aurrekontu bat da erraminta tekniko bat, erraminta oso politiko bat, eraberean herritarrek dituzten beharrei erantzuna emateko. Eta gobernuan egin eginda eta jarri da Euskal Herri Heltzaleren mesedetara Euskal Herria bildu igatzeko. Eta hori da eh, azken egunotako eta azken asteotako ahotsek behin eta berriro erakutsi digutena, azkarregi itzegin dutelako. Euskal Herria bildu koalizinuak, azte goien honetan, batzar nagusia euk Idao koalizioak aman urte, bete dauz, labur labur, amar urte honeetan zertan aldatu da EH Bildu. Amarkada honetan, zintzuk izan dira balizioak bizi izan dauzen aldaketa nagusiak. Bueno, ni orain dela 4 urte etorren itzan EH bildura, eh, eta gainerako 6 urteak bizi izan ditun, ba nere kazetaritza lanetik, ezta. Zertan aldatu da? Bueno, ba, gauza askotan aldatu da, ezta? Hasera batetan alderdi ezberdineko osatutako koalizio moduko eh, koalizio modura funtzionatzen zuelako eta ondoren alderdiek Iruñean baluarten beraien eh bueno, nolabait esateko botere zati bat Euskal Herria bildu eh, Ezen sujetuari eman ziotelako eta Euskal Herria bildu bi, iburtzen delako bueno, ba, alderdi hoiekin batera eta ondoren batu geran zenbait pertsona independenterekin batera e, herri honetako ezkerreko zubidan izten etxea izan nahi duen e, etxe zabal batera, ezta etxe hori eraikitzen E, hasi ziren duela hamar urte eta orain dela la urte egindako lehenengo kongresuarekin oraindik ere etxe horri ba, forma egokiagoa eman zitzaion eta eta etxe horren eraikuntzan hasi ginean eta nik uste dut balantze baikorra egin genezakela izan diran e, utxune eta izan diran ba bueno ba hasten ari den formazio politiko batek izan ditzaken gora bere zarago ezta iruditzen zait e, bueno ba elektoralki adibidez Araba Bizkaia eta Gipuzkoan azken hauteskundeetan erakutsi dugu gula gu izan garela bai bototan eta bai eserlekoetan e, igo den alderdi bakarra, beraz, e, bueno, ba, gero eta e, gehiago ikusten gaituela jendeak rionetako gobernu alternatiba izan gaitezkela, e, iruditzen zait e, Madriden dugun ordezkaritza ere asko zabaldu dela eta gainera Madriden lortu degula erabakigarriak izatea eta akordio politikoak egitea eta e, iruditzen zaiz gainera eragin ahondiz e, hango botere faktiko eta hango estatu sakonaren aurrean Euskal Herria Bilduren papera ezinbestekoa izan dela eta Nafarroan beste horren beste, eta UPN-eri e, nolabaituko muga jartzeko eta UPN-ek egia e, berroi urtez egindako regimen horri aurre egiteko Euskal Herria Bildu ezinbestekoa izan dela. Beraz, usteet balantze baikorra egin genezakela nik uste e, ikasi degula gaizki egindako ez ere, e, am, lehenengo momentu batzutan agian indarra handiz begiratu ez genitu nahi ere, eta orain amar urte baino ez didanez, dauzkagula beste amar eta beste amar eta beste amar, ba, herri honen alternatiba izateko, eta herri hau, e, ba, bide justu eta bide duinago bat egitera bideratzeko. Ba, beratzi tarako lau minutu baino ez. Maialen hiri arte, eskerrik asko geurera etortegaitik segidu ondo eta horrengor arte. Mila eskartzu egi, egun